baino gehiago ernai gara. Inoiz baino indar eta konbentzimendu handiagoz bultza egiteko garaia da. Garaiak borroka eskatzen duelako. Euskal Herrian aukera posible delako. Eta guk, ernai osatzen dugun gazteok, ez dugulako aukera eskuartetik ihes egiten utziko. Bizi dugun bidegurutze historiko honetan, autu indartsuak egiteko garaia da. Miseriaren aurrean, Euskal Herrian askapen prozesua aurrera eraman eta zapalkuntzari gabeko herria eraikitzeko aukera dugu. Gazte antolakuntza zabaldu eta hedatzeko garaia da, eta horretarako tresna da ernai. Ziur egon, helduko dela eguna. Helduko dela eguna, zeinetan gure herria aske izango den, zeinetan ez den gazte zapaldurik egongo. Helduko da eguna, zeinetan Euskal Errepublika sozialista, feminista eta euskalduna errealitate izango diren. Eta une horretan, baten batek, galdetuko digu zer egin genuen, non egon ginen. Eta guk, harrotasun osoz esango diegu hemen ginela eta borrokan ginela. Beste milaka gazterekin batera gure honena ematen ari ginela. Eta orduan bai, orduan aske izango gara. Goazen ba borrokara, goazen lanera. Ez dago askatasunik borrokari gabe. Batu gaite!